Gure planeta geruza desberdinez osatua dago. Geruza hauen izenek osfera atzizkia daramate amaieran. Izan ere, Lurra planetak esfera forma dauka, ez? Lehenengoa, Lurra babesten duen airez osatutako geruza fin bat litzateke, atmosfera izenez ezaguna dena. Eta batez ere, nitrogenoz eta oxigenoz osatuta dagoena. Hurrengo bat, ozeanoek, itsasoek, ibaiek eta lurrazpiko urek osatuko lukete. Geruza honen izena hidrosfera litzateke. Bada hirugarren bat ere. Hain zuzen, zapaltzen dugun hauze. Eta konkretuki litosfera izenaz ezaguna dena. Eta azkena, biosfera litzateke, izaki bizidun guztiek osatutako sistema alegia. Aipatutako 4 geruza hauek osatzen dute gure planeta. Bai.